Foru Erkidegoko tresna finantziero garrantzitsuena izatetik desagertzeraino eraman dute Nafarroako kutxa, kudeaketa iluna argitzeko, egia guztia jakiteko, kontuz kontsumitzaile eta zergadunen elkarteak milaka lagunen ahotsa batu eta Iruñean manifestazio jendetsua egin du. Parlamentuan benetako ikerketa batzorde bat izan behar dela, argia, sakona eta fondoraino. Auzibidean jarri ditu kontuzek Yolanda Barzina, Miguel Sanz eta kutxako zuzendari ohia Enrique Goñi, eta aste honetan eramandu auzitegira Nafarron diruarekin egindako luxuzko bidaien salaketa. Nafarroako gizarteak egia jakin nahi du, ezagutu nahi du zer gertatu den Nafarroako kutxan, nork gastatu ditu euren aurrezkiak eta noren baimenarekin ikerketa egin dadin eskatzen dute. Sindikatu, elkarte eta oposizioko talde gehienen babesa jaso du mobilizazioak, Alderdi Sozialistatik Ainhoa Aznarez izan da bertan, eta eskaera bere alderdiari parlamentuan ikerketa irekitzeari ekin diezaion. Alderdi Sozialistan nagoelako eta nik ere nire alderdian nedolako batzorde bat ireki eta ikerketa bat ireki. Politika egiteko beste era bat dagoela aldarrikatu dute Iruñean, ustelkeriatik aldenduta alegia.